Eguerdion guztioi eta ongi etorriak izan zaiteztela bai euskarari elkarteak banatzen dituen sari banaketa ekitaldi honetara. Txinparta da aurtengo ekitaldirako aukeratu duten gaia eta ea zu bixi bat egiten dugun hemen guztion artean. Erabaki hartu genuen, guk euskeraz zerbitzu eman nahi genula eta gure bezero guztiak euskeraz atenditu nahi genitula. Horren ondoren, hainbeste urte eta gero, horrela pasatuta gero, sari hau jasotzea, ilusia handia jasoteko den hori, talde guztiari ilusia handia intzigun enteratzea. Aholkularitza bezala, badie aholkularitza mordo bat ja, zorionez, euskeraz aritzeko gai dienak, ez da bakarrak eta asko ze gutxi hori. Nik uste oztopo nagusi hotien dela beste aldean daukunakin. Dela registroa, o dela notaritza, o dela ogasuna, gizarte segurantza, oso zaile da gaur egun gure lana euskera hutsez inalizatea. Madrideko enpresa batek erabakitzen ez duen bezala edo planteatzen ez bezala 6 hizkuntzatan egingo dugu, guk hasieratik ez hori planteatu, normal hasi ginen. Lehenengo aldia etortzitza egunean bazkidea bat edo informazio eske euskaraz ez zekien pertsona bat, orduan konturatu ginen, ostras, igual ere, erderaz erazi barko ginak eskaintzen, eta hau nola egiten dugun, guk euskeraz jarraitzeko ez da. Bat aldeak hori jasotzea, pozgarria da, baina batez ere urte askotan, parte hartu duen hainbeste jendek. Eta orain ja, nolabait txertatuta daukagu gure planetan, gure helburuetan, baina hasiera batean, aktivistak izan behar zinen, batez ere lana eta euskara gazteko, Eta orduan hor jende asko hartu zuen parte, ordu asko eta ilusio handiarekin, uste dut horientzako dela rekonozimendu bat eta balioan jartzen du haindoko lana.